I've been reading books alone, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, Spider-Man's control. Tolosako Gipuzkoa Ogiberri taldeko neskek 3 lasterketa izan dituzte asteburuan. Lehena, ostiralean Bergaran, lehenengo San Martzial igoera. Kilometro eta gutxiko igoera izan zen, baina 120 eta 125 maldarekin. Kadete mailan Amaia Lartitegi izan zen azkarrena, Gipuzkoa Ogiberriko Garazi Estebez 2. eta Naia Eraina 3. Juvenil mailan Sara Martin lehena, Maialen Aramendia 2. eta Gipuzkoa Ogiberriko Arantxa Garikano Tolosarra 3. Larunbatean Larrabasterran, kadete mailan Garazi Estebezek 4. postua eskuratu zuen, eta 23 urtezazpiko mailan Eukene Larrarte Tolosarra 2. sailkatu zen. Igandean Berriatuan ere Tolosa CF-ko neskak 3. egunez podiumera igo ziren. Kadete mailan Garazi Estebezek garaipena eskuratzeaz gain, tarteko helmugetako saria ere eraman zuen. Honela, asteburu honetako 3 lasterketetako emaitzei esker, Euskaldun torneoko lidertza mantentzen jarraitzen du. Juvenil mailan Irantzu Belokirentzat izan zen 3. postua, eta azkenik, 23 urtezazpiko mailan, Eukene Larrartek 6. postuan amaitu zuen. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, something I'm to, so I